Erresonantzia magnetikoa. Aurretiko gomendioak. Ez da prestakuntza berezirik egin behar. Ez da beharrezkoa baraurik etortzea, ez da normalean hartzen duzun medikaziorik bertan bera ustea ere. Prozedura hasi aurretik, komunera joatea gomendatzen da. Irudi bidezko diagnostikoaren eremuan ez baitago komunik. Iritsiera eta erregistroa. Joan zaitez adierazitako itxarongelara eta erradiologiako teknikari batek hartuko zaitu. Har lagundiko dizu, galdera sorta errepasatzen edo berrikusten eta zalantzak argituko dizkizu. Prestakuntza fisikoa. Segurtasun eta higiene arrazoiak direla eta metalezko gauza guztiak kendu beharko dituzu. Eta arroparen ordez mantal bat edo oinetako babesak jantzi. Prozesua. Ekipoaren mailan jarriko zaituzte. EMA aparatu irekia eta irestatua da eta barneko temperatura kontrolatuta egoten da. Aztertu beharreko eremuak mailaren erdian geratu behar du. Hori dela eta paziente batzuk burua aurretik dutela sartzen dira eta beste batzuk oinak aurretik dituztela. Irudiak hartzeko garrantzitsua da lasai eta geldirik egotea. Entzungailuak emango dizkizute, musika jarrita zarata gutxiago sumatzeko eta teknikariarekin komunikatzeko. Segurtasuna. Teknikariak azterketa programatuko du eta aretotik kanpo egongo da. Leiho batetik ikusiko zaitu baita ekipoaren atzean dagoen kamera baten bidez ere. Txirrin bat eskura izango duzu, behar izanez gero teknikariari abisatzeko. Teknikariak bere lanpostutik ikusiko zaitu eta handik hitz egin ahal izango dizu. Haurdun bazaude edo egon zaitezkela uste baduzu, garrantzitsua da medikuari edo teknikariari jakinaraztea prozedura egokiak aplikatzeko. Iraupena. Zenbait sekuentzia ditu prozedurak eta 20-30 minutu irauten du. Zarata batzuk entzungo dituzu. Normalak dira, makinaren funtzionamendu normalak sortzen ditu. Amaiera. Ekipotik aterako zaituzte eta jantzi egingo zara. Berehala ekin ahal izango diozu ohiko jarduerari. Emaitzak, erradiodiagnostikoko aditu batek aztertuko ditu irudiak eta txosten bat egingo du proba eskatu dizun medikuarentzat. Medikuak emaitza bere testu inguru kliniko zehatzean baloratuko du. Zure medikua mutualikoa bada, zuzenean ikusiko ahal izango ditu irudiak eta txostena historio kliniko elektronikoan. Mutualikoa ez bada, esteka bat izango du kode batekin irudietara eta txostenera sartzeko.